2008ko irailean, herritar eta eragileen parte hartzearekin Bortzirietako Euskararen bigarren plan estrategikoa osatu genuen. 2021 baterako utzi genuen Euskararen mugimendu sozialari dagokion gogoeta. Duela zenbait urte nabaritzen genuela horri heltzeko beharra. Bideo honetan gogoeta horri buruzkoak bildu ditugu, egin duguna eta eman duena. Gaurko saioa prestatzen ari ginenean, gure intentzioa zen 40 lagun elkartzea. Eta bizi dugun egoerakin nahiko zaila ikusten ginen hainbertze jende elkartzea, eta konten gaude helburu hori gainditu dugulako. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik. Badakizuen bezala, Bortzirietan gogoeta prozesu bat jarri dugu martxan, eta Bortzirietako euskalgintzaren norabide berria erabakitzea dugu helburu. Eta horretarako herritarrekin 2 saio antolatu ditugu. Lehendabizikoa gaurkoa izango da, eta bigarrena maiatzaren 29koa. Zein da bada abiapuntua? Zein da euskalgintzak herri mugimendu gisa eta euskara batzordetan egituratuta Bortzirietan azken 30 urteotan egin duen ibilbidea? Zein dira bere lorpenik handienak eta zein bere ahulguneak? Eta egun, zein atakatan aurkitzen gara? Herrietako euskara batzorde, funtzionatu dute 30 urteotan, bere gora-bera guziekin funtzionatu dute. Baina galdera da, hasierako mugimendu sozialura, iniziatiba izan zunura, hau dena montatzeko eta barekin ze gertatu denez, eta ikusten dugu apaltzen joan dela, eta mugimendu sozial autonomoaren ezaugarri hura urtua gelditu dela erakundearen barrenean, edo mankomunitatearen barrenean, ez? Jardunaldian, euskalgintzaren egoera oroar zertan den eta egungo erronka nagusiak aztertu ditugu. Kike Amonarrizen parte hartzearekin. Bere ibilbidea eta eragiteko duen ahalmena baliatu nahi izan ditugu ikuspegi kritiko eta berritzaile batetik Bortzirietako etorkizuneko mugimendua irudikatzen has gaitezen. Halaber, aurkeztu zaizkigun esperientzietatik nabarmentzekoak laburbiltzeko eskatu diogu. Bortzirietara ekartzeko interesgarriak izaten aldiren ideiak eta ereduak lantzeko abiapuntu gisa. Gaur saiatu naiz azaltzen, euskara momentu honetan fase aldaketa batean dagoela, eta hori ikusten da hainbat herrietan ere, hainbat eskualdetan ari direlako gertatzen hausnarketa prozesuak, dauden egituren moldaketak eta eta horregatik asko poztu nau, Bortzirietan ere era honetako prozesu bati hasiera eman diozuela. Ikusi da gainera, jende asko etorri dela, interesa handia piztu duela, eta nik uste badagoela gako nagusi bat. Bortzirietako euskararen mankomunitateak 30 urte bete ditu, baina ikusten da hanka soziala, mugimendu soziala ahuldu egin dela eta hori indartu beharra dagoela. Eta iruditzen momentu ona dela mugimendu sozial hori indartzeko. Hemen gainera ikusi dugu badagoela horretarako kemena eta badagoela horretarako ilusioa eta gogoa. Kontua da hori nola osatu, ez? Eta hor uste badirela klabe batzuk aipatu ditugu, ez? Hor gune bat behintzat sortu beharra dago, gero geruza handitzen joango dena, mugimendu horrek autonomia behar du, autoeratua behar du, eta interlokuzioan parez pare egon behar du instituzioekin, anitza izan behar du, zabala izan behar du, oso aintzat hartu behar ditu barnean dituen personen eta kolektiboen beharrak, ahalmenak, progresiboa behar du, mailakatua behar du, eta gainera izan behar du gozatzeko, izan behar du elkarren artean ere lana ilusioz egiteko, eta esango nuke humorez eta gogotsu egiteko ere. Esperientzi dagokienez, 3 tokitatik etorri zaizkigu eurenean zertan ari diren kontatzera, Arrasatetik, Hernanitik eta Tolosaldetik. 2 esperientziak zerikusia dute euskalgintzarekin, eta bertzeak feminismoarekin eta kulturartekotasunarekin. Gu gabiltza hanka sozialetik maila instituzionalean edo behintzat elkarrekin egitura bat behar dela esaten, eta horren bila gabiltza, eta gero zuek berriz ikuste zaituztegu hanka soziala indartzeko gogo horrekin.
Hau zergatik esaten dut, segurazki formularen bat bilatuta ere betirako ez dala izango pentsatzen deulako, eta aldiro berritzen eta pentsatzen jun beharreko gauzak direlako. Eta gurezako interes oso berezia dauka, zuek hemen egingo duzuen prozesu honek guk ere gero han zerbait egin ahal izateko. Gaztena esan dugu, baina erakarri ez dakit, erakarpen indarra hondik ez dakit geneuken, ekarri inditeu, deitu eta hola xe. Ez da izan uholden etzaizkigu etorri, engantxatu bai. Eta gaina jarrita, herri hontan zen nion lehizket, herri txiki xamarrak izatek bentajak baitu eta denok zautzea, orduan, lauko zerrenda egin eta telefonoa hartu eta hola xe. Ez dauke esplikazio hondik. Eta gero egi esan gehatu, ez? Oaingo ez behintza, bai? Bai, ni oso talde gaztea ikusten dut. Gehiago esango dut, ikeragarri gaztea ikusten dut. Iruditzen zitzaigun olako proiektu batek behartzula oraindik eta jende gehiago gana joan. Gainera, bagenekien ere gure emakumetxea zerbait ezberdina izango zala, ze hasieratik baldintza zan, sosarrazakeriko elkarte badago herrian, eta beraiek ere bertara joan bertzutela. Orduan esan genuen da, emakumetxe raro bat. Zer emakumetxea, espazio feminista da, baina eraberean kulturartekotasun ere lantzen da. Gurean jakin, Hernani ezagutzen dezute denok, seguraski, aitzaz behintzat. 20.000 herriko 20.000 biztanleko herri bat, desente industrializatua, Donostiatik oso gertu. Esango nuke mugimendu sozial aldetik badagola aniztasun bat, aberastasun bat. Adibidez, gure arlo hauetan badago berdintasun kontseilua esan bezala, koordinadora feminista, badago LGTB gaiak lantzen ditun elkarte bat, badago orain loratuz lotu dala transexualidadearen gaia lantzen duen beste elkarte bat, institutuetan egondia feminismoaren inguruan lantzeko talde txikiak sortu eta desagertzen dianak, lehengo astean esan ziaten LGTB gaia lantzeko taldetxo bat sortu dala institutuan. Orduan, badago, esan dizuet ere, sosarrazakeriko elkarte potente bat, baukagu hor, badaukagu, ez? Orduan, esan bezala, kontuatu ginean, gurea pixkat ezberdina izango zala, saio ezberdinak egin genitun, eta saio hortan hitz egin genuen, zer izatean nahi genuen, zer amesten genuen, hortik abitu ginen. Ondoren espazioa bera hartu genitun planoak eta gauza bakoitza nun jarriko genuen zertarako ere bertan erabaki izan, eta antolatu nola egingo ginen ere, nun hartuko zian erabakik, udala, eragileak, zer, hori ere ez denun erabatitxi, baina pixka bat hor aipatu zian eta hor jarri zian puntu nagusiak, ez, prozesu hortan. Iruditzen zaigu politia dela, nik uste klabe oso importante dela ondo pasatzearena, benetan. Hori uste dela, zezgoaz, ondo pasatzen ez badeu beste zeregin batzu ditugu. Hoi nahiko garbi eukidegu hasieratik, Hernanin konkretuki, esaten daunean kafe hartzeak edo disfrutatzearen asunto hori. Eta inkluso ikusi ez dute parte hartze prozesun ere tartean jolasak sartu, ez dakiz zer, eta bai bilatzen dugu adinez berdinaikoen artean ere hori, disfrutatze bat, hori egia da. Hasi ginen kafe hartzen elkarrekin bilera horietan. Tontakeri bat hemen du, baina horrek apurtu egiten du, puskatu egiten du, formaltasun, oztasun hori eta pixkat hurbildu egiten du, ez? Bata bestearen gandik, eta hori momentu horretan oso garrantzitsua zen, eta dano konturatu ginen, ostras, baita kafe batek zer lortu duen. Hirugarrena, administrazio publikoa eta gizarte mugimenduak elkarlanean aritzea, hemen askotan aipatu da gaur goizean hori. Eta hori guk ikusten genuen ezinbestekoa. Hasieran, elkarlan hitzarmen hasi zenean, udalak hartu zuen pisu handiena, eta udalak antolatzen zituen bilerak udalak, egiten zuen gai ordena udalak, jasotzen zituen aktak udalean, udaletxean egiten ziren bilerak, nahiz besteek ere parte hartu, baino, udalak pisu handia hartu zuen. Eta hori gero kontra etorri zen, hori esaten zen, ez? Gidaritza hori zalantzan jartzen zen, beti horre izan barrote zen, beti udala tartean egon barrote zen. Horre izan genituen alako tirabira batzuk eta egun ilun batzuk, eta azkenean,
Gero ez dut pasa, hori da. Azkenean, prozesu honek ekarri zuena zen, gidaritza hori, edo lidertza hori, 3 hankatara ekartzea. Batetik AED, Euskal Elkartea, bestetik Euskal Herrian Euskaraz, eta azkenik udala. 3 esperientzia interesgarri hauek aditu ondotik eta Elhuyarreko dinamizatzaileen laguntzarekin taldetan banatu gara. Bertan entzundakoetatik, bertze esperientzitatik, bortziritara zer dugun ekartzeko izan dugu aztergai. Hori izan dugu, halaber, 2. saiorako lehen gai. Guztion artean, eztabaidatu dugu etorkizuneko euskaltzaleen mugimenduak bortzirietan zein ezaugarri izanen dituen. Bertzeak bertze, honako galderei erantzuna eman diegu. Zein izanen da harremana herri erakundeekin? Zein izanen da antolaketa eredua? Nola uztartuko dira herriak eta eskualdea? Zein da egoitza propioa edo euskararen etxea izateari buruzko jarrera? Nola osatuko da etorkizuneko mugimendua definitu eta abian jartzeko ardura izanen duen taldea? Bistan denez, gogoeta saioak arrakastatsuak izan dira eta emaitza oparoa izan dute. Azken hilabete eta asteetan, Bortzirietako Euskara Mankomunitatea eta Bortzirietako Euskalgintza hausnarketa prozesu betean egon gara. Bertze esperientziak aditu ditugu, orain artekoaz hausnartu dugu, eta bide berri bat ekiteko prest gaude. Horretarako, talde eragile berri bat sortu dugu. Talde eragile berri horretan, hainbat herri eta adin diferentetako jendea biltzea da asmoa. Eta horren ondotik erabakiko dugu zer egin, jauzi bat egin eta elkarte berri bat sortzeko. Lehen Ernamuina sortu dugu, eta udazkenean izanen duzue talde berri horren berri. Denok animatzen zaituztegu bertan parte hartzera.